Nola ez diala gure irudiak? Agarra jotzen? Aizu barkatu. Ez, gure irudia dia, noski baietz? Ederki. Bai, udane arbeo eta gotzon aramuru, bai. Bai, biharreran izango dira. Ederki, badakizu Twitterren jarraitu, talako kontuak, bai, gero arte... Baten bat galdezka, ea airetik hartutako irudi horiek gureak ote diren, bai. Eta kezkatuta segitzen dugu noski, Nafarroak egoera kritikoa bizi baitu, oraindik ere. Baina egoera kritiko honetan aktualitateari ezin dugu behiratzeari utzi, behirada zabal bat aintzat hartuta, izen ere, aizue, jaun Andreok bereziki, kolpez kolpek 100 bete ditu, 100 eta piku, eta aurten gainera, urtero legez, San Juan bezperan, gure konjuro propioa badator. Eta gaur bai, zorionak, 100 saio! Uopa, haupa zuek! Zeinek esango zigun kolpez kolpe telebista saioak 100 saio beteko zituela. Jode, neskak, gero eta zailagoa da kaletik ibiltzea. Bai, neska, ez dakit nola enteratu dien hemen geundela. Lau xoxen truke jendeak bere ama ere salduko luke. Ikusten, hemen dago, kolpez kolpe programakoek ospatuko dituzte 100 saio. Jode. Pandemia garaiak ere gaindituta, emakumeek ia bere osotasunean ekoitzitako telebista saioak, beste denboraldi bat bete du 11 telebistan, eta udara garaiari etorrera egitekotan da. Hau bai, plan perfektua, ba. Udako denboraldiari urtero legez, San Juan bezpera propioarekin ekingo diogu beste urte betez. Naroa Iturri Gidari, Miren Legorburu eta Ate Sandonegik errezituzten sorginen ondorengoak garela erakutsiko digute. Aurtengo denboraldian kamikazea atalean izan ditugun une gogoangarriak ekarriko dizkigu Ibai Fresnedo. Eta Ekil doktoreak, kazetakaren Gido egileak, uda atariko iragarpenak harriko digu. Aiba, dio! Kolpez kolpek zenbaki borobila bete du, baina erronkak bere horretan dirau. Zer esan nahi du, askota galetu dugu izan dugu, hausnarketa, Enbata dator esketxak eta denboraldiko onenaren hautaketa eskainiko dizkigute udara garaian, telebistaz eta kazetaka saren bidez. Denboraldi berria makina betean hasi aurretik. Zer? Ez ditugu ahaztu nahi, kamera atzeko ekipokideak. Andrea Lopetegi edizioan eta errealizazioan. Lara Iturain, Martxel Arkarazo, Aixi Aizpuruarekin batera. Eta ekoizpenean eta grafismoan, Mai Motxales eta Nagore Sarasola. Esandakoa kolpez kolpe aireratzea gauzatu du. Hegaldia dugu aurrean, kazetaritza azidoak, kazetaritza serioa duelako atzean. Zuekin, kolpez kolpe. Datorren astean, hemen izango dituzue, eta ja, ez gera 100. 101 saio izango gera, datorren astean. Ikusi duzue, humorerik ez dugula galtzen, baina erronka nagusia eta denboraldi berriari begira jarrita baita ere, aizue, kazetaritza serioa egiteko helburuz bagatozela, baina ukitu azido humoretsua eta emakumen ukitu horrekin, tira, sarean heldu ote diogu 11ari, humorea alde batera utzita, atariko aipatu dizuegu, Nafarroan egoera zaila bizi dutela, segitzen dute gainera egoera horretan, eta geure unitate mobila, super unitate mobila, Udane Arbeo eta Gotzon Aramuru, gaur ere bertan izan dira, bihar ere halaxe espero dugu. Eguraldiak bihartik aurrera lagunduko duela adierazi dute, iragarri dutenez datozen orduetan bero egingo du, baina arratsalde gau partetik aurrera ekaitzak eta euria iragarri dituzte, eta hori hala suak berriro pizteko aukera hori ez legoke, edo horrelako susmoa da behintzat, eta hori hala testuinguru honetan Javier Remirez Nafarrako gobernuko presidente ordeak adierazi du, datozen orduetan hoberantz egingo duela egoera honek, eta bestalde adierazi du
datozen egunak ikusita, San Juan suak ez direla bateragarriak eta horrekin batera makina bidezko uzta bilketa ere ez dela bateragarri. En ese momento dices, bueno, es como una cosa, dices, ¿cómo no está yendo esto, no? Y entonces no eres consciente de que lo que puede llegar a pasar. Entonces ayer cuando veíamos el fuego encima, entonces dices, ¿pero qué es esto, no? Es la locura. Y es coger, ¿qué voy a coger? Pues no, si voy a estar dentro de un rato, ¿no? Y de repente ves que te viene la vida encima, ¿no? De verdad que ayer, no sé si estáis alguno por allí, pero era un infierno. O sea, lo que veíamos era el infierno en los ojos, ¿no? Porque hemos visto otros fuegos, pero lo de ayer era impresionante. En la carretera general que va de Sangüesa a Tafalla, en el cruce justo de Gallipienzo, nos continuamos a la espera de saber cómo proceder. Hombre, esta mañana hemos podido comprobar que el pueblo está bien, nos hemos ido desde la zona de Cáseda, hay una parte que se ve bastante bien el pueblo, tanto la parte norte como la parte sur. Con prismáticos hemos podido comprobar que todo está bien, que el fuego se mantuvo alejado en todo momento del pueblo, pero por lo menos es lo único que sabe. Bai, arrazoi guztia. Badirudi Enrique Maia ez dagoela San Ferminetako gogo askorekin, bai neska, ze egia esan da, pandemia osteko garaietako San Fermin desiratu hauek, uholdeak batetik, suteak, baina badakizue Nafarrak kasta berezikoak direla, horregatik esaten dugu hemen go biztanleok Navarra maritimakoa garela. Son 532 actos, todos los actos, cada uno de ellos requiere mucho trabajo, mucha dedicación. Esos conciertos, por ejemplo, en la Plaza de los Fueros, que empiezan el día 6 con Lola Índigo y cierra el 13 con Camela. Y también está La Oreja de Van Gogh, ¿no? Lanzamos una campaña para recordar que Pamplona es una ciudad comprometida en contra de las agresiones sexistas. La mayor novedad de este año es el cambio estético y estilístico de la Plaza del Castillo. Ikusi duzue, Amaiurtar Enrikek ez zenolako kontutxoa dakartzkigun, aizue, ezaztu, Amaika Telebistak beste urte batez, berreskuratuta errautxetatik datozen San Ferminotako txupinazoa, koetea jaurtitzen duten une hori, eta askoz gehiago eskainiko dizugula zuzenean uztailaren 6an ez galdu, ez nahi luzatuko, guazen metropoli batetik bestera, estiloa ez da berbera izango akaso, baina izue, egun horietan izango da bestelako aukerarik, gustu guztientzako, baita Bilboko Bebelka Live bera ere. Bai, festa giroa, udako festivalak, ekonomikoki, nola geratuko zaizkigun poltsikoak, buruak, giltzurrunak. Bai, arrazoi osoa horrekin bat nator. Bai, komentatukoet. Aizue,
Gu festa giroan, oporretan zegin asmo, bakizue Mediterraneoak gertu da, Gu kantauri daukagu. Baina Mediterraneoa mundu mailan dagoen hobi komun handiena bilakatzen ari dela, gauzak okerrera doaz. Tira, akaso mendetan egindako triskantzak nolabait zorra kitatzeko, eskerrak Aitamari, Mediterraneoan barrena dabilela, aizue, bizi batzuk salbatzeko aukera izan dute behintzat, orain berriz, lehorreratzeko aukera dute erronka. Egiazan, testiguneak deitzen doaz, orduak aurrera doia zen enean, atzotik zenbait arazo esan ditugu. Kultura ezberdinak ditugu, beraien arteko arazoak, bizkarrak, baina batez ere, Sikilia aurrean ikusten dute ez daukiela aukerari bertara heltzeko, eta horre beraiengan, tentzioa eragiten du. Gaur goizean, gozaria prestatuta gero, ia gehienak izezkoa eman dute gozariari, ez dutela ez jateko nahi, baizik eta beraiek Italiara heldu nahi dutela. Baskarian ere berdin gertatu da, baina beraiekin hitz egin da gero, zenbaitzun lortu dugu bazkatzea. Tentzio gune hau gehiago lado da, atzo ja mehatxatu ziguten, guretara botateko gai izango ziela, eta gaur eguerdian izan dugu kasu bat. Beraz, uste dut ordua dela dagoeneko bai Malta, Italia, Espainia eta Europa guztiko instituzioek beraien ardura eta beraien alde humanitario hori azaldu eta jete guztionei posiziotu bat emateko hori eskatzen dugu, momentu honetan Aitamaritik, tripulazio guztiak beraien izenean. Izan ere badakizu, klaseak eta klaseak daudela toki guztietan emakumeok zer esango dizugu ba. Edo nolaren, koloreak badu zer ikusia, baina klaseak zer ikusi gehiago dauka honekin, ezta? Ezue, egoera honetan, eskuinak gorak ari da, krisiarekin kointziditzen du normalki, Ukrainako auzia amai gainean da, baina izue, Frantziako Errepublikak bere harresia gainbehera ote du. Ezue, eskerrak Ane Irabazabal bertan dela, eta Europako begirada horretatik zorrotz aztertu digula zein den datozen egunei begira arreta gunea. Beno, nik esango nuke oso lotuta daudela, alde batetik Europako Batasunak Ukraina hautagai gisa kontuan hartzeko erabaki horrek, eta bestalde batetik Italiako, Alemaniako eta Frantziako gobernuburuek Kievera egin duten bizita, ez? Nabaritzen dena Alemaniaren aldetik behintzat da hau desgaste gerra badela, eta halako gerretan Errusiak dena daukala irabazteko. Alde batetik energiaren iturria zabaldu edo itxi dezakeelako nahi duenean, eta hemen Alemanian denak udazkenera eta negura begira daude, hau da nola aguantatuko duen herrialdeak bai ikuspuntu industrialetik, bai ekoizpen industriala baita etxeetako berogailuak ere, Errusiak gasaren importazioa 60%ra jaitsi ostean, eta beste alde batetik ikusten dena da arma pisutsuak etengabe bidaltzeak ere luzatu egin dezakela, hori da hemen esaten dena behintzat luzatu egin dezakela gatazka, ez? Orduan, badaude bi irakurketa, alde batetik buruzagiek ofizialki esan dutena, hau da Draghi, Macronek eta Scholzek ofizialki adirazi dutena, Ukrainarekin daudela, Ukraina babesten jarraituko dutela, Ukrainari arma pisutsuak bidaltzen jarraituko dutela, eta beste alde batetik dago off the record aipatzen dena edo azpimarratzen dena, eta da nolabait Rusiarekin lehenago edo beranduago hitz egiteko beharra dagoela, Putinekin Zelenskik hitz egin beharko dukeela, eta negoziazio horretan zer sakrifikatzeko preste egongo litzatekeen Ukraina. Momentu Zelenskik ez du horri buruz hitz egin ere egin nahi, entzun ere egin nahi, baina egoera eta gerra luzatzen ari den heinean batez ere Donbass eremuan konkretuki ezarriz, horrek esan nahi du nolabait Ukraina asko ahultzen ari dela testuinguruan, eta hor Europako potentziek izango dutela presio gaitasuna, baina hori ziurrezki datozen asteetan
Bai, txio bat ikusi berri dut, Katarren munduko kopan, jokalari jarraitzaile, eskontzaz kanpoko sexu harremanak 7 urteko zigorrarekin zigortuko direla. Nola interpretatzen duzu zure hauek? Eta gehiago galdetuta, nola interpretatzen duzu Gotzone Sagarduik hortzetako lehen arretari buruz esan dituenak? Aurreko hitzaldian lehen arretako estrategia ezagutzen duzuena burutzeaz eta martxan ditugun hainbat ekintza zein inbertsio aipatu nituen. Perfil profesional berriak garatzeari buruz hitz egin nuen. Ez dugu bilatzen inor ordezkatzea. Guztiak dira beharrezkoak eta osagarriak haien artean. Lehen arreta bermatuta dagoelarik gertukoa eta kalitatezkoa izaten jarraituko duela, hori baita gure estrategiaren funtsa. Zentro berriak egiteaz gain edota eraikinak handitzeaz gain, ia 5 milioi euro inbertituko ditugu aurten osasun zentroen irisgarritasuna hobetzeko. Zeo ulertu duzue? Ez da erreza. Eta pasonetan tesi bat ere egin beharko dugu ulertzeko Gotzone Sagarduik eman duen itzulia. Non hasi eta non bukatu dute den, aizue, baina itzuliak hasita. Aizue, etxeko langileen egoerari buruz entzun duzu azken aldean zer edo zer, garrantzitsua izan da. Akaso, ohituta baikaude gauzak dagoeneko eginda, etortzera. Akaso inork egingo ez balitu ezela, ezta? Ezin ikusi edo ikusezina den langilego guzti horren eskubideen aitortza honezkero urratsak ematen hasi da. Baina hori ez da izan, Hamaika Telebistan gaur ekonomiari dagokionean aipatu dugun gauza bakarra. Izan ere, emakume ekonomilariak ere 11 izan dira gaur. Hasteko eta behin, etxeko langileen alorrari dagokion elakordu dauna. Dago oso notizi ona izan dela, eta ezin daukatu ezinbesteko urratsa izan dela, eta eman beharrekoa behingoz, ez? Eta, ere errekonozitu beharra dago asko tardatu dela neurri hau jartzen, ze, azkenen OITek 189. hitzarmena 2013an aprobatu zuen, eta ordutik 35 estatuk ja onartuta zeukaten hitzarmen hori, ez? Orduan, hemen 9 urte luze behar izan dira Estatu Espainolean hitzarmen hori onartzeko, ez? Hala ere, oraindik gauza asko falta dira eta ikusi behar da gainera orain etxeko langileen eskubideak nola erregulatzen. Halaxe da, ez ahaztu barne produktu gordinaren zati handi bat ekoizten dela, unitate familiar deitu nahi duzuen bezalaxe, zaintza lanak eta abar ekoizten dituzten langile guzti horien bizkar dijoalako, zeinen erraza den, baina sistema kapitalista bat edonolako sistema mantentzeko, normalki emakumeek eta ziurrenik emakume pobrek egindako lan horien bizkar izatea. Guzti honi buruz, gehiagotaz ere bai, zeinen garrantzitsua den ekonomiari buruz aritzea, zeinen garrantzitsua euskal ekonomilariak izatea, zeinen garrantzitsua euskal ekonomilari, euskaldunak eta emakumeak izatea. Urteak kontabilitate itzulpenak eta terminologia lantzen, baina orain direke pausu gehiago eman behar dira. Batzutan arauak inglesetik eta gero gaztelera aldatzen doaz eta horrek eskatzen du gero euskaraz ere terminoak oraindik ere berriak bilatzea edo bentsat erabiltzen ditugun desberdinen artean ere konvergentzia bat, ez? Eta orduan dauzkagun zalantza horiek argitzera dator hiztegi hau. Egin nahi dugun ekarpena ekonomisten elkargoko euskara batzordetik lan eremua euskaldun alizatea. Badakigu enpresa askok erabiltzen dutela, erakunde publiko askok ere, eta horrela proiektu honetan parte hartu izan dute, agente desberdinek eta benetan denontzako lana da, beharrezkoa den lan bat. Bai, ikusten duzue, itzultzaileen neuronala bakarrik ez, honezkero euskal ekonomilariak hiztegi propio ere badakarte, aizue, eskerrak eman beharko dizkegu baita hemendik ere, ekonomiaz, gauza serioez, euskaraz hitz egiteko, ahalduntzeko aukera emango digulako. Aizue,
Oso gustura gaude, zuekin tartetxo partekatzen, baina joateko ordura heldu zaigu. Aipatzen dizugu bezalaxe, ia astero, Hamaika telebistako saio ia arrakastatxoenaren parte den aste honetako taldea. Joan den asteko saioan hobeto esan da, Jota Martina, eta hori bakarrik ez sakonean ataletik kulturari heldu diogu, baina arabara jota ez baita aztekoa, Hamaika araban behar bezala edatzen hasia dela, eta zer aitzaki hoberik, Pero Abarrategi, Arabako bertsolari txapeldunari tarte egiteko eta sakon gainera, beraz, honekin utziko zaituztegu Jota Martina, Pero Abarrategi, Gabon. Ez dut hau nahi, gehiago nahi dut, gehiago nahi dut. Jaio naiz bainagaz, konposatzen eta hasi ginela 2021 urte hasieran, hortik, duela urte bete terdi edola. Ordura arte hori, singleak kaleratzen ibili ginen soltean, momentu baten ja album bat kaleratzeko asmoa geneukan eta horra ziren konposatzen ikusten. Nik ez nuke jakingo momentu honetan esaten zer dan Jota Martina. Jota Martinak edaten deu popetik, edaten deu elektronikatik, edaten deu trapetik eta edaten deu teknotik. Bai, azken jotan esaten dugu pop garela, apur bat popa dan hartzen duelako eta ez garelako inonen kasillatzen eta ez dugulako horren behar. Eta popa gara esaten dugu eta batzutan pop elektronikoa garelako batzuk nahi dutelako elektroniko hitza sartzea, orduan, kontentar pop elektronikoa, baina, bueno. Ondino existi duten da jendea ekona retxazo handie autotunarekiko eta retxazo handie sinteak eta ez dakiz erabiltzearekiko, existi duten da ondino hori, baina nik esango neuke asko zabaltzen ari ala musika mota hau entzuten duen jentean perfile eta hori positiboa da, zentzu bat. Arabako bertsolari txapelketaren finala Peru Abarrategi Aramaiotarrarena izan da. Oholtza gainean lagun izan zituen Manek Sagirre, Oiane Perea, Iñaki Binaspre, Xabi Goa eta Paula Milburu. Askotan esan dut uste dut oso zaila dela kanpotik ezagutzen ez gaituen jendearen txat imaginatzea. Ez azkenean ez diot ona baizik eta oso harreman estua da. Zeitik lau ginen hemengoak Aramaiokoak. 5. Oiane nire lankidea da eta 6. Binaspre betidanik oso harreman estua izan dut berarekin eta egia esan konplizidade maila oso altua geneukan eszenario gainean eta uste dut horrek ere lagundu zidala. Manez niretzat, nire bizitzan izan da fase asko pasatu ditu Manesek, ez? Zuk dituzunean 10-11 urte eta bertsoa gustatzen zaizkizunean Manez da zure referentea. Ondoren bertso eskolara apuntatzen zara eta Manez da zure irakasle. Gero abesten duzu derrepente berarekin batera, orduan da bertxokida, bihurtzen da zure laguna. Niretzat oso pertsona berezi bat da, berak ere badaki hori. Eta, baina egoera berezia zen eta egoera hori berarekin partekatzea izan da la leche niretzat. Bere etorkizuna bertsolaritzan positiboki ikusten du, egiten duenaz disfrutatzen alegia. Bestalde, Arabako bertsolaritza momentu oso onean dagoela antzematen du. Pentsaten naizela aspertuko bertxotan, ez diot nire buruari helburu handiegiri jarriko. Gustatuko litzaidake, nik uste dut orain arte disfrutatu dudala. Eta gustatuko litzaidake mendik aurrera ere disfrutatzea. Badakit azkenean nola bertsolaritzan momentuko kontua izaten den, egun batzutan tokatuko zaidala pixka bat txarrago kantatzea eta beste batzuetan pixka bat hobeto. Espero dut ez frustratzea gehiagi txarto egiten dudanean, eta ez da ere burua ez dadila goregi joan ondo egiten duzunean, así que, nik uste dut dagoela momentu oso honean. Beti izan gara nahiko, izango kritikatuak ere ez, baina nahiko itzalean bizi izan gara, Araban, bertsolariok. Orain ikusten da gazteak, nire adin ingurukoak
Hogeitik 25 gazte pila bat daude, eta 14-tik 18-ra eta gehiago, ez? Eta uste dut horrek ondo hitz egiten duela, Araban egiten ari garen lanari buruz, eta esango nuke, osasuntsu dagoela momentu honetan, eta horrek pixka bat etorkizuna ere bermatzen duela. Euskal Herriko txapelketan aritzea ilusioz eta gogotsu hartzen du, halaber ardura puntu batekin ere. Hori izango da gozada bat, ez? Azkenean karambola asko behar dira Arabako bertsolaritzan leku horretan amaitzeko, Euskal Herriko txapelketa 4 urterik behin jokatzen da, eta bakarrik 2 pasatzen gara Arabatik. Baina bai, tokatu zaitea bestea, izango da oso bertsolari honekin inguratuta, ni saiatuko nahi saldudanik eta ondoen egiten. Ardura puntu batekin hartzen baita ere Arabaren representazio hori, baina disfrutatzen saiatuko nahi. Bertsolaritza modu desberdinetara bizi daitekeela uste du eta gainera euskara modu ludikoan bizitzeko aukera ona bezala ikusten du. Txapelketa irabazi izanak berarentzat eta familiarentzat oso garrantzitsua izan dela onartzen du. Eskolaz eskola aritzen naiz bertsolaritza ematen 10 eta 11 urteko txikiekin. Zer esango nieke? Gustatzen bazaie jartzeko, ez? Azkenean pixka bat igual lotxa ematen du hasieran. Nik uste dut hortik deno pasatu garela. Baina, gustatzen bazaie animatzeko. Eta uste dut gainera euskara modu ludiko batean bizitzeko modu ona dela bertsolaritza. Bakoitzak investigatzeko, ez? Zer gustatzen zaion egitea, eta jakin dezala beti izango duela gure laguntza, beti izango duela nagusiagoen laguntza, eta egingo dituela lagun ederrak bertsolaritzaren barruan. Txapela eman nion Amonari, eta gero igual luzera orain konturatu naiz igual ezela izan erabakirik onena, ze Amonak ez du soltatuko txapel hori inoiz. Orduan, por si acaso, ospakizunetara joan ginenean, por si acaso txapela era maiora bidali nuen, horrek ere joko pizka bat eman zuen, etortzen ziren lagunak eta jartzen zizkiaten bizerak eta horrelako kontuak. Bazileo sano bat izan genuen horrekin ere, eta oso ondo pasatu genuen, nik uste dut nik disfrutatu nuela, nire ingurukoak ere pila bat disfrutatu zuten. Eta txapelarekin, suposatzen dut, Amonarentzat ez baldin bada, gurasoentzat izango dela, eta batak edo besteak etxean izango du, eta zaindu ezatela ondo.